Kaixo, kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen bizitza sortzen, super sekretua martxan jartzen, espero dut baietz. Zer da orainean egotea? Badakigu beti esaten digute iragana joan da, jada ez da existitzen, eta etorkizuna oraindik ez da heldu, beraz ez da existitzen, ez da ere. Baino nola lagun diezaguke orainean egoteak? Gelditu bideo ikusten eta enteratuko zea. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu supersekretu guzti hauek nere web horrian topatuko dituzula ubebikoitza supertxiki.com. Ez itxoin gehiago zure umetxoak ahalduntzeko. Aukera guztiak oraintxe ditugu. Edozein gauza erabakitzeko aukera guztiak existitzen dira, baina zer gertatzen da? Iraganak eragina duela. Kasu hontan nola pentsatu dugun, zer ekintza egin ditugun eta nola sentitu garen. Eta horren arabera hartzen ditugu beti erabakiak. Etorkizuna aldiz zer egiten dugu, aurre ikusten dugu. Eta askotan, segurazki, aukera txarrak etortzen zaizkigu lehenengoak. Adibidez, eta ez badut aprobatzen, edo ezin badu lagunekin udalekutara joan. Esan bezala, gorputzak ez du bereizten errealitatea eta fantasia. Orduan gorputzak ze bizituko du, zu aurre ikusten ari zaren hori. Imaginatu eskolan gelaren aurrean ingeleseko lantxo bat aurkeztu behar duzula. Baina iraganean asko trabatu zinen azkeneko aldian. Beraz, hori da irudikatzen ari zarena. Eta azkenean hori da erakartzen ari zarena berriz ere. Eta egoera berri bati ateak ixten dizkiozu. Beste adibide bat demagun, merendola batea zure gustoko ezen gelakide bat gonbidatu dutela. Eta azken merendolan urez betetako globo eder bat plas aurpegira bota zizula. Eta hori aurre ikusten ari zara berriro. Beraz, horrela sentituko zea azkenean. Eta esperientzi desatsegin bat erakartzen ari zea sentimendu horiekin. Zein da orduan hartu behar dugun bidea? Hemen zaude, iraganean hartu dituzun erabakiei esker, onak edo txarrak. Beraz, bizitu ezazu nahi, etorkizunean bizi nahi duzun egoerari orain aurreratu zaite eta irudikatu zazu merendola kriston ongi pasatzen lagunekin, globoak elkar botatzen, baloiakin jolasten, izerdakit ur jolasetan. Beraz, erabaki eta aldatu orain zer bizi nahi duzun etorkizunean. Iraganarekin obsesionatu beharrean, obsesionatu zaite bizi nahi duzun horrekin. Bizitu zazu, jada, eta sentitu, egoera hori bizitu izan bazenu bezala, adibidez. Irudikatu oporrak datozenean nolakoak izatean nahi dituzun oporroiek eta hortan, bai, sentitu zein ongi pasatzen dezu. Bueno, probatu ezazu super sekretu hau eta elkar banatu idazu zure esperientzia hemen. Hemen itxarongo zaitut eta praktikatzen jun zure bizitza sortzeko gai baitzara. Aurrera super txikiak eta super familia. Volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txik, txiki, ban, buelta, da buelta keman, ban, akabu bako.